gutxi ez neonezko argirik, Ameriketatik etorri zen Artzainaren baserri. Oh, Marilyn, Marilyn, La Rosa eta Klabelin. Ea ba, iristen dena Amaiur, area barruan. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Datorren geltokian, gure landa eremuko eskualde eta tokiko garapenaz arituko gara. Eta horretarako sakana garatzen ekimena ezagutuko dugu. Bertatik, gure inguruko gobernantza ereduak, auzolanak eta sortzen diren ekimenak edukiko ditugu hizpide. PSC izan da garaie Kataluniako parlamenturako bozetan 52 eserleku lortuta. Bigarren posturako lehian Junts RFri nagusitu zaio eta lehenbiziko Aliantza Katalana islamofoboak ordezkaritza izango du parlamentuan. Bide beretik, Pere Aragones Generalitateko presidenteak agur esan dio politikaren lehen lerroari, RCk oso emaitza txarrak izan dituela onartu du, eta beraz ez duela Kataluniako parlamentuko diputatuak da hartuko. Alderdiaren zuzendaritzak bilera egin du gaur goizean eta horren ostean eman du Aragonesek erabakiaren berri, dena den jarduneko presidente lanetan jarraituko duela zehaztu du alderdiarekiko eta herriarekiko duen arduragatik. Per responsabilitat amb el país i amb el partit que represento, avui he comunicat a la Permanent Nacional d'Esquerra Republicana que no prendré l'acte de diputat i per tant que no formaré part del proper Parlament de Catalunya i per tant que abandonaré la primera línia política. Arratsaldeon, Euskal Alderdietako politikariak ere mintzatu dira Kataluniako hauteskundez. Kataluniako gizartea anitza dela, daude emaitzak, eta ezberdinen arteko akordio batera heldu beharko dira. Hori bai, tenion alderdi sozialistaren bozeramailea esanez, prozesua amaitu dela. Baina aztertzen badugu lasaitasunez, prozesua martxan jartzeko arrazoi guztiak mahai gainean daude, konpontzeke, bai finantziazioa, bai erabakitzeko eskubidea, eta gainera urte hauen ondoan eta ondorioz konpondu beharko dira beste arazo batzuk, errepresioaren bidez sortutako beste arazo batzuk. Hor daude, exiliatuak, preso egon direnak eta errepresaliatu guztiak. Akitania Berriko eskualdean, Sante Marie Kontseilariaren ahotik, herri urrats egunaz baliatu zen atzo jakinarazteko aldi bateko 100.000 euroko laguntza gehigarria prest duela Euskararen erakunde publikoarentzat. Ez da eskatu zitzaiona eta ez da argi nola bidera daitekeen parekotasunaren printzipioak erakundeak egin berean lerrokatzera behartzen baitu aurrekontua osatzeko. Mehatxuak, kontrolak, zigorrak, laben arabera hori pairatu behar dute Trapagarango Amazonen zentro logistikoan lan sindikala egiteagatik haren delegatuek, afiliatuek eta gertuko langileek. Merkataritza elektronikoaren multinazionalak 2019ko ekainean ireki zuen Bilboko ezkerraldean duen lantegia eta ordutik 14 zigor prozedura ireki ditu denak lanuzteetan parte hartu duten beharginen aurka.
Superamara bera eskubaloi taldeak 8. irabazi du erreginaren kopa ilunben jokatutako finalean, aula Valladolid 32 eta 24 mendean hartuta, garaipen horri esker Donostiako taldeak Europan jokatzeko txartela poltsikoratu du. Ongi etorri guztioi, Kataluniako hauteskundei begira hasiko dugu albistegia. Pere Aragones, Kataluniako Generalitateko jarduneko presidenteak gaur iragarri du ez duela diputatuak hartuko eta politikaren lehen lerroa utziko duela RC atzoko hauteskundetan emaitza txarrak izan ondoren. RC-ren zuzendaritzak bilera egin ondotik bakarrik kazetarien aurrean egin duen agerraldian adierazi duenez, alderdiarekiko eta Kataluniarekiko duen arduragatik hartu du erabakia. Responsabilitat i honestedat són els dos valors que inspiren i que han inspirat la meva actuació política. Quan he hagut d'assumir responsabilitats, fer passos endavant pel país i pel meu partit, ho he fet. I ara també ho faré. Per responsabilitat amb el país i amb el partit que represento, avui he comunicat a la Permanent Nacional d'Esquerra Republicana que no prendré l'acte de diputat i, per tant, que no formaré part del proper Parlament de Catalunya i, per tant, que abandonaré la primera línia política. Aquesta nova etapa que els catalans han decidit obrir serà una etapa per totes i per tots els catalans. Pensin el que pensin, parlin la llengua que parlin, visquin a l'indret que visquin i vinguin d'on vinguin. Ningú, cap català, quedarà fora d'aquesta nova etapa que avui obrim. La candidatura que encapçalo ha fet un resultat molt meritori. Som, de fet, l'única força parlamentària independentista que ha crescut tant en vots com en diputats. Hem guanyat a més de 30 de les 42 comarques de Catalunya. Avui a Esquerra Republicana hem obtingut uns mals resultats. De fet, diria que uns molt mals resultats. La polarització ha guanyat i ha marcat els resultats. Per tant, correspondrà a l'oposició al govern republicà, a PSC i Junts, gestionar la nova etapa que s'obre a partir d'avui amb la configuració del nou Parlament. Barkatu izan berri ditugun arazo teknikoengatik, aurrera jarraituko dugu. Euskal Herrira bueltan EAJ eta PSE negoziatzen ari diren gobernu akordioaren ondorioa Jaurlaritza baztertzailea izango da EH Bilduren arabera eta Peio Otxandiano koalizioko lehendakarigaia da alternatiba bakarra jeltzaleen eta sozialisten arteko gobernu posible horren aldean. EH Bilduko ganberako bozeramaile Nerea Kortajaren akordea ez du argitu Otxandianok lehendakari izateko hautagaitza aurkeztuko duen ala ez, EAJak Imanol Pradales aurkeztuko duen osoko bilkuran. Legebiltzarkide bezala akreditatu dira apirileko hauteskundeetan hautatuak izan ziren Euskal Herria Bilduren 27 kideak. Tramitea burutzen duen azkeneko alderdia izan da Bildu.
Legegintzaldeari hasteko garaia ailegatu dela, burujabetzan eta ezkerreko politiketan aurrera egiteko garaia dela baieztatu du koalizioaren lehendakarigaiak Peio Otxandianok. Zentzu horretan, EAJ eta PSeren arteko gobernua osatzeko negoziazioak sekretupean egiten ari direla kritikatu du. Herritarrek emandako kooperaziorako mandatuari jaramonik egin gabe hitz egiten ari direla salatuz. Hortik, negoziaketa horietatik aterako den gobernua, izango da gobernu bat, hipoteka asko izango dituen gobernu bat, behar dugun ambizio nazionalaren tamainan egongo ez den gobernu bat, eta beraz, gure ustez, ez da hori momentu honetan behar dugun politikagintza. Horrekin aurkitu gara, eta uste dugu momentu hau, izan marko litzatekela, herri proiektu baten inguruan eztabaida politiko bat egiteko momentua. Eztabaida politiko garden bat egiteko momentua. Imanol Pradales lehendakari egiteko EAJ eta PSeren arteko negoziazioa aurrera jarraitzen du. Poliki eta bide honetik alderdietako ordezkariek esan dutenez. Akordioa egotekotan, EAJaren hautagaia lehendakari bilakatuko zen ekainean. Izan ere, inbestidura saioa ekainaren 15ean egitea espero da. Akordio horren lehenengo zantzuak hori bai, aste artean bertan ikus genitzake. Eusko Legebiltzarraren 13. legegintzaldiari hasiera emango zaio orduan, ganbararen mahaiaren hautaketarekin. Orain arte Legebiltzarraren lehendakaria izan den Bakartxo Tejeria jeltzalea karguan mantentzea da EAJaren asmoa. Hala izango da PSek jeltzaleekin batera bozkatzekotan. Behi lehendakaria hautatuta, bi lehendakari ordeak eta bi idazkariak hautatzeko bozketak burutuko dira. Aurrikuspenen arabera, Legebiltzarraren lehendakaritzarekin batera mahaiaren beste eserleku bat eskuratuko du EAJak. Euskal Herria Bilduk ere bi eserleku izango lituzke eta 5. lekua PSeren eskuetan geratuko zen. Politika gaietan segiz, Miren Gorrotxategik, Elkarrekin Podemosen lehendakarigai izanak, iragarri du EHUko irakasle lanetara itzuliko dela apirileko 5etan Eusko Legebiltzarrean ordezkaritzarik gabe geratu ostean. Gaizalatuz, Herri Urrats jai giroan ospatu da Beskoitzeko ikastola eraikitzea xede harturik senpereko aitzinaren inguruan, milaka lagunek ospatu dute Herri Urratsen 41. edizioa. Maiatzaren 17an zuen beharra dugu. Euskaraz ikasi eta bizi dugun herria gara. Borroka segituko dugu, aldaketak euskara lortu arte! Ikasle kopurua gora, ikastola gehiago eta handiagokoak, irakasle gehiago eta langileago du. Baina behar berriei aintzin egiteko, baliabide gehiagorik ez.
Seaskako ikasleek urteak daramatzate borrokan azterketak euskaraz egiteko eskubidea errespetatu dadin, ekinaren ekinez aurten lortu dute brebeta euskaraz pasatu ahal izatea. Basoko azterketak aldiz frantsesez egin beharko dituzte berriro ere. Hori dela eta Baionako Bernat Etxepare Lizeoko ikasle asanbladak mobilizazio orokorrera deitu du ostiralerako. Mobilizazioekin jarraitu Zikama ikasle mugimenduak mobilizazioak eta lanuzteak egin ditu astelehen honetan Hego Euskal Herriko ikastetxetan. Palestinako ikurrek lagunduta eta genozidioa gelditu leropean hiriburu zein eskualde buruetan pilatu dira ikasleak hezkuntza komunitate osoari zabaldu dioten deialdi batean. Bilbon, Donostian eta Gasteizen gaur eguerdian egin dituzte mobilizazioak eta Iruñan aldiz 7etan atera dira kalera. Jala Nafarroa Palestinarekin txirrindula martxa eta musika jeja ekitaldia antolatu dute Israel Eurovision jaialdian parte hartzen duela salatzeko, izan ere jaialdi horrek Palestinaren aurkako genozidioa zuritzen duela salatu du Jalak. Jala Nafarroa Palestinarekin plataformak txirrindula martxa eta musika kallejera ekitaldia antolatu zuen ostiral arratsaldean, Israel Eurovision jaialdian parte hartzen duela salatzeko. Izan ere jaialdi horrek Palestinaren aurkako genozidioa zuritzen duela salatu du Jalak. Musika eta kulturaren sektoreek genozidioaren aurka adierazteko Iruñeko kaleak musikaz bete zituzten. Miriam Brabok Jala Nafarroa Palestinarekin plataformatik arrazoiak azaldu zituen. Israel parte hartzen duela Eurovision jaialdian eta hori zuritzen du egiten ari den genozidioa, no? Gainera duela 2 urte Rusia Ukraina inbaditu zuenean berehala kanporatu zuten jaialditik eta aurten ez da ezer gertatu, no? Eta orduan da oso hipokrita eta hori guztia salatu nahi dugu. Arratsaldeko 6etan Gaztelu plazatik bizikleta martxa abiatu zen, musikarekin girotuta DJ Reimirekin. Aldi berean, Bosquecillo kalean, Kim Bombo Brass Band, Elias Vázquez, Koiuntura Arte, Smoking Trumpet, Madafaka, La Chula Potra edo Moises no duerme taldeen emanaldiak egon ziren. Musikaren eta kulturaren sektoretik elkartu gara, musikak ezin du genozidio bat estali eta gaur berriz elkartu gara hori esateko. Bihar Eurovisioneko jaialdia izango da eta Israelen zurikeriaren kontra gara gaude. Gelditu behar dugu genozidio hau eta horretarako elkartu gara gaur guztiok hemen. Hala ere, azkenean Israelek Eurovision jaialdian parte hartzea lortu zuen. Naiz eta publikoak oihu egin eta abeslariaren kontrako irainak egin, ez zen boikota egitea lortu. Iruñean segiz, frankistek Nafarroan 1956an hildako 3.700 pertsonen izenak irakurri dituzte. Erorien monumentua eraistearen eta memoriaren aldeko mugimenduek egin duten ekitaldian gorpuzkiak hobietatik ateratzeko lanen argazkiak erakutsi eta hobi baten loreak utzi dituzte. Erorien monumentua eraistearen aldeko elkarteak beste ekitaldi bat egin du Gaztelu plazan. Oraingoan, 1936ko estatu kolpe fascistaren ostean, Nafarroan 3.700 fusilatu eta errepresaliatuen izen-abizenak irakurri dituzte lehen aldiz, haien omenez. Haien senideak izan dira gehien bat irakurketa hori egin dutenak. Familientzat ez dago zalantzarik eroritakoen monumentuari buruz. Haientzat ez dago etsipen posiblerik. Ekitaldiak 4 ordu inguru iraundu, dantza eta musikarekin girotua. Oso ekitaldi hunkigarria izan da bertaratu diren pertsonentzat. Es la primera vez que se va a leer en Navarra, por lo menos en Navarra, los nombres de los 3.700 asesinados que hubo en el golpe de Estado de Franco. Este acto lo hacemos por homenajear a todos ellos, porque jamás se han dicho sus nombres y merece la pena que alguien los pronuncie y lo vamos a hacer nosotros. Memorialisten elkarteak eta senideek eskatu dute memoria historikoaren legea bete dezatela, duela 2 urte kongresuan onartu baitzena, eta monumentu fascista erabat eraistea. No consiguieron que os olvidáramos y aquí hoy estáis todos y todas por la República. ¡Gora República! ¡Gora!
Beraz, argi utzi dute ez dela azkeneko ekitaldia izanen monumentua iraistearen alde egiteko, haien helburua lortu arte. Ehunka lagun kalera atera ziren larun batean Bilbon zein Iruñean Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartaren emakume mundu martxaren eta gune ekosozialista erakunde ekologistaren deialdiari jarraituz. Mobilizazioan Rafa, Gaza eta Palestina aipatu dira genozidioa behingoz geldi dadin. Iruñean izan da Maika Telebista. Ehunaka lagun kalera atera dira Iruñean, Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartaren, emakumen mundu martxaren eta gune ekosozialista erakunde ekologistaren deialdiari jarraituz. Mobilizazioan Rafa, Gaza eta Palestina aipatu ziren genozidioa behingoz geldi dadin. Mobilizazioak 60 eragile sozial baino gehiagoren atxikimendua jaso du, bizitza duinen alde. Arratsaldean Bilbon egin dute manifestazioa. Protestan parte hartu duten eragileen artean izan dira besteak beste ELA, LAB, SK eta Esteila sindikatuak, bai eta pentsiodunen mugimendua, Honek Euskal Herriko emakume pentsiodunen plataforma, AHT Gilditu plataforma eta Gerrarik ez elkartea. Horien guztien eta gehiangoren bezuak kabiarazi dituzte manifestazioan, eta hala elkarrekin salatu dituzte adibidez Palestinaren kontrako genozidioa, AHT-aren ondoriozko txikizioa, prezioen igoera eta prekarietatean sakontzea, klima larrialdia, matxismoa eta pentsio duinak. Finean, erdigunean pertsonak eta planeta jarriko dituen eredu bat exigitu dute manifestariek. Hortarako ze behar dire, gutxiengo batzuk. Langilea soldata duina, pensionistek pension duinak, arrakala, emakumen arrakala nahi soldatan eta zean pentsioetan. Mundu mailan daukagun egoerara, biltzen dituena hainbat motatako krisi, bai krisi ekologikoa, soziala, ekonomikoa eta bar, eta nola jarraitu nahi duten mantentzen eredu hau bera, naiz eta beste ukitu bat eman nahi izan, makroinstalazio berriztagarriekin eta horrelako beste hainbat azpiegituraekin, ez? Beraz, argi utzi dute, eragile ezberdinak izan arren, pertsonak erdigunean jarri behar direla eta lehenbailen neurriak hartu behar direla. Aneurkiri kiroletan, ze berri dugu? Kaixo, eguerdion, astelenero bezala hemen gatoz kirol errepasoarekin eta gaurkoan albiste posgarriak batetik zorionak bera-berari, atzo bere 8. kopa irabazi zualako, atzo igandez Euskal Herria jaso zituen lehiak eta txapelketa garrantzitsuak eta zenbat jende mobitu zian, hirurak emakumezkoen kirolekoak, goi mailako txapelketak eta jendea mugiarazte horrek zerbait badagoela eta gizarteak aldaketa eskatzen doala ere horren adierazle izan daiteke. Esan bezala bera-berak kopa irabazizoan etxian ilunben, ordu berean kasik partida bat hasi eta lasterketa bat bukatu Donostian bertan, itzuliaren 3. etapa lehiatu zelako, Donostia klasikako ibilbide berdinarekin. Donostiako bulebarrean bukatu zen, Demi Bolerin txapeldun, bigarrenez. Eta bukatzeko, aipamen berezi honetan leku egiteko baita ere, Osasuna Espainol partida, igoera faseko finala, Sadarren jokatu zen, ia 10.000 ikusleren aurrean, eta gainera Osasunak irabazi bat eta huts, beraz abantaila txiki bat daka. Beraz, sarreratxo hau eginda zentratuko nahi lehen da bizi esan bezala bera-beraren 8. kopan, azkar esaten da, baina 2007an lehena irabazi zuanetik, 8. altxatu zuan iaz, aurten iazko garaipena errepikatuta, momentu guztiak dominatu ditu, ez da egon apenas egonda momenturi sufritu duenik, agian finalerdietan Malaga hurbildu zenean 3 golera, orduan agian mamu batzuk hartu zian, baina oso sendo ibili da bera-bera eta merezetako txapelketa eraman dugu. Eta esan bezala, zoriondu besterik ez. Zoriontzeko beste arrazoi bat baita ere futbolian, kasu honetan, 2. mailan, igoera fase horretan, Osasunak lortu dalako
abantaila txikia itzulerako partidara begira, bat eta huts irabazi zoan atzo Zadarren. Azken urteetan, azken atxean joan zaio igoera osasunari eta urten ere berriro do hor borrokan, egia da zaila da lau ere, urtero igoera fase horretan egotea eta azken unen arte borrokan egon eta kolpea jaso eta berriro altxatzea hori ere baloratzekoa da, eta orain ere gertu daka lehen mailarako igoera hori espainolen aurka, arerio zuzen baten aurka, bat eta huts irabazita. Eta atzo ere olaixo izan zen, lehia oso parekatu izan zen, aukerak bi aldeek, agian osasunak gehiago edo argiago, aukera argiagoak sortu zituen, baina izan 6 minuturen faltan Maite Balberok sartutako gol bati esker irabazi zoan, hau da azken txanpan erabaki zen partida. Eta bukatzeko, asteburu honetan ere bai, Euskal Herriko itzulia lehiatu da Euskal Errepideetan, ostiralean hasi eta atzo bukatu Donostia klasikako ibilbidea errepikatuz eta talde nabarmen bat eta kasik izen nabarmen bat, The Wolf taldeak bere nagusitasuna erakutsi deu. Euskal Herriko itzulia emakumezkoetan lehiatzen denetik etapa guztiak talde honek irabazi ditu. Eta Demi Bolerinek atzo Donostian nagusi izan zenak eta sailkapen orokorreko garaipen ere eraman zuenak, bigarrenez irabazi dugu itzulia eta esan daiteke orain bertan talde hau pauso bat aurrerago dagoela gainontzekoak baino eta bere nagusitasuna erakutsi dugu. Eta hori aipatzeko izenak Demi Bolerin, The Wolf eta bi euskal txirrendulariak hemen lan egin behar da gehiago egon daitezen eta taldeak espaldin barian denak maila berdinean ere arrobi mailan lana egin dezaten eta datozen urteetan gero eta euskal txirrendulari gehiago ikusten ditugun Euskal Errepideetan, baina oraingoz esan bezala lan duina egiten. Euskal Herriko itzulia txirrendularitza egutegian emakumezkoetan ere referentzialtasuna irabazten, honenak hemen egon nahi dute, Demi Bolerinek hemen egon nahi du, bigarren ez irabazi deu eta aipatzekoa batez ere, aurten errepide izkinetan batu den jendeak gero eta gehiago, gero eta animo gehiago, gero eta go gehiago emakumezkoen txirrendularitza ikusteko. Eta hori ere nola ez, pozgarria. Hizkuntza baliatuz gizakiok emozioak, desirak eta baloreak adierazten ditugu. Hori gutxi balitz legez hizkuntzaren bidez harreman sozialak gauzatu eta ohitura kultural eta sozialak transmititzen dira. Zentzumenak baliatuz euskararen hitz eta hotsekin jolastu ikasi eta entretenidu ahal izango du bisitariak euskara ibiltarian. Ikusi. Durangon gaude Plateruenan euskara ibiltaria erakusketa interaktiboa ezagutzeko, sartu gaitezen. Euskara ibiltaria erakusketa interaktiboa ikusgai dago maiatzaren 15 arte. Euskaltzaindiak 80. hamarkadan hizkuntza atlasa lantzen hasi zirenetik gaur egun arteko lanaren zati bat da erakusketa hau. 50 bat mapek osatzen dute euskal hiztunen ekarpenari esker. Erakusketa ibiltariaren abiapuntua euskaltzaindiaren euskararen herri hizkeren atlasa da eta azken urteotan plazaratutako argitalpenak bezala euskararen aldakortasuna eta aberastasuna erakusketea du helburu. Sorreraz hitz egin digu Aritza Baroak. Erakusketa interaktibo honek eta erakusketa ibiltari honek izenak berak dioen bezala 2015an izan zuen bere lehen edizioa, Beasainen egin genuen, baina hau guztia sortzen da azken batean 80. hamarkadan Euskaltzaindia martxan jarri zuen euskararen herrizkeren atlasa ikerketa egitasmoa bere ibilbidea egin duen enean, momentu bat heldu delako Euskaltzaindiak pentsatu duena bazela garaia Euskaltzaindiari euskal hiztun komunitate horrek 80. hamarkadan eman zion altzorra berriz
gizarteari bueltatzeko, eta hortik sortzen da. 2015an hasi zuen ibilbidea, egia da, baina 2019an Euskaltzaindiak 100 urte bete zituenean, hau da Euskaltzaindiaren mendeurrenean, salto kualitatibo bat eman zuen Euskaltzaindiak, eta erakusketa hori eraberritu egin zen, eta gaur hemen Durangon ikusten dugun erakusketa eraberritu, interaktibo eta sentsoriala sortu zen, hortik dator. 5 ataletan banatu dute erakusketa, tokiak, materialak, argia eta soinua, natura eta bizitza. Atlaseko mapen hautaketa bat erakutsiko da horietan. Horrez gain, jokoak, animazioak eta entzungaiak izango dira herri hizkeren aberastasuna erakusteko. Euskararen atlas linguistikoak 1000 mapa baino gehiago argitaratuak ditu, Euskaltzaindiaren web orrian guztia kontsultagai daude, argitaratuta paperean ere baditu, 11 liburuki dagoeneko argitaratuta daudelako, eta hemen mapa horien artean batzuk hautatu ditugu eta ona ekarri ditugu, eta esandako moduan, hemen mapetan aurkituko duguna da, azken batean Euskarak bere eremu osoan, transmisio naturalez bizirik iraunduen eremu osoan, 145 herrik ordezkatzen dute kasu honetan mapa horietan eremu hori, nolako formak hartzen dituen, eta hori da azken baten atlas linguistikoak erakutsiko diguna, eta hori da erakusketa honetan ikusiko duguna bai. Atlasean eta hiztegian jasotakoen arteko lotura bat egin dute besteak beste. Abaroak esan digunez, urte luze hauetan euskaliztunen erantzunen bitartez historiak, kondairak, siniskerak, ohiturak eta abar jaso dituzte. Publiko orokorrari zabalduriko erakusketa da eta doako bisitagiratuak antolatu dituzte euskaraz zein erdaraz. Hemen balioan jartzen dena da gure hizkuntzak baduela ezaugarri bat, eta da aberastasun ikaragarrizkoa duela, aldakortasuna duela, hori da mapetan aurkituko duguna, eta bai, galdera bakoitzak ez dauka zerikusirik bestearekin, bakoitza mundu bat da, ezta? Eta badira mapa batzuk zeinetan mugak oso argi ikusten diren eta mapa oso ikusgarria den erantzunak oso ondo antolatuta daudelako, beste batzuetan erantzunak berak nahasita agertzen dira, eta badira kasu batzuk ere erantzun bakarra jaso dena euskararen eremu osoan, beraz, gomendagarria da etortzea, ikustea, eta batez ere sarri askotan ona gatozen euskaliztunak identifikatuta sentitzea gure forma ere jasota agertzen delako mapa horietan. 155 herrik ordezkaturiko mapetan 19. eta 20. mendeko bizimodua, gizartea eta ohiturak ezagutuko ditu bisitariak. Euskalkiak gehiago ezagutzeko aukera paregabea da. Euskara batuak nolako eragina izan duen, hau da galderak egin eta galderak egin bisitariei eta jasotzen dugun erantzuna entzun eta gero, esaten diezu, begiratu zuen herrian zein erantzun jaso den, eta sarri askotan harridura, baina beste kasu batzuetan esaten duen, arrazoi duzu, gure etxean edo gure herrian horrela esaten da, naiz eta guk orain beste forma bat erabiltzen dugun. Hizkuntza aberatsa da euskara, zalantzarik gabe, herritarrek Euskaltzaindiari emandako ekarpenak hitz batek 1000 forma edo forma bakarra izan dezakela erakusten baitu. Euskaltzaindiak 80. hamarkada horretan lehenengo urratsa eman zuen, erabaki zuen euskarak bere atlas linguistikoa izan behar zuela, lantalde bat sortu zuen, euskararen eremu hori zehaztu egin behar zen, 155 herri horiek aukeratu ziren, 36 Bizkaian, 36 Gipuzkoan, 27 Nafarroan, bakarra zoritxarrez Araban Aramaio dena, tokiko euskara bertan mantentzen delako, 15 Lapurdin, 18 Nafarroa berean eta 12 Zuberoan, eta herri horietako lekuko euskara jaso behar genuen enean, lekukoak behar genituen. Herrian bertan jaio, bizi eta eskondutako gizon eta emakumeak. Kasu gehien zuenetan 75 urtetik gorako andra eta gizonak izaten ziren, eta 319 lekuko horiek dira gaur hemen ikusten dugun lagin honen, nolabait gurasoak edo aukera eman zigutenak hau guztia lantzeko. Erakusketa interaktiboa ikusgai izango da Durangon maiatzaren 15 arte, baina erakusketa herriz herri zabaltzen ari direla jakinarazi digu Abaroak. Aukera polita dela eta hemen informazio pilo bat badagoela guztiontzako. Albistegiaren amaierara iritsi gara, informazio gehiagorako badakizue sartu hamaika.eus atarian, laster arte.
eta bueno, oso polita baita, zuzendaria